Zentzuk emate duzue garrantzia gorputzari fisikoki? Ondo ikustia da, ondo sentitzea, azkenean horretarako ikusten kirola egiten duguna, gehienoko. Baina, bai, fisikoengatikan o... Nik uste, osea, nik egiten dute kirola... Gustatzen jatalako, baina bai, fisikoki ondo goteko, bai. Oan dela urte batzuk kristo kirola egiten nu, baina... Oan ja ez naiz, ez da, osea, netzako ez da ingarrantzitsua oan itxura, ez dakit. Nik adidez kirola egiten dut, baina fisikoangatik ez, osea, baiziketan ere buruaren dako delako la hostia, eta gustatzen zait entrenatzera joatea lagunekin, futbol partida jolastea, baina fisikoarengatik egia esan ez. Fisikoki dan hori gustatzen dazku, ondo egotie. Eta gero psikologikamente be, azkanien desfogatzen zara. Indartsuago sentiarazten dizulako, ez? Bai, hori egunean zehar dekozun presioak edo urteten zu eta igual korrikan desfogatzen zara. Hori da, baita. Egia da, azkenian danak arrazoi iguala bat, osea, ez dakit. Danai gustatzen zaigu azkenian ondo ikustia o... Eta zeu lotza motontzue, baino jantzio bikinixan biltzia ontxe goia sondartza, da... Osea, zuek ikustia ez dit importa, kamaran aurrean jartia, mat importait. I said pretend you got no money, and she just laughed and said, oh, you're so funny. I said, yeah.